Bueno, ariketa honetan dauzkagu geometria eginik, eta kokatuko ditugu kapa desberdinetan, edo grupos de trabajo desberdinetan. Vale? Adibidez, kokatuko ditugu alde batetikan hemengo exterior hau gure kasuan behar duguna airea izatea, mekanizatu alizateko honen kontra lehenengo aldiz, bai? Hortaz, hemengo hauek jarriko ditugu kota batean eta kapa batean, eta izena emango digu Z-15, zeren da bere sakonera totala. Vale, orduan egingo dituguna da Ctrl C, kopiar, eta grupos de trabajo hauek dira. Bai, hemen jartzen dugu hau, eta hemen guk egin genezake nuevo grupo de trabajo, eta nuevo grupo de trabajo horretan esaten dio Z-15. Eta egiten de pegar, Ctrl C da kopiar, eta Ctrl V pegar. Hortaz, kapa honetan, bueno, ez etorri bestea, Ctrl C, eta hemen jartzen naiz, eta Ctrl V. Hortaz, hemen dazkat Z-15eko sakoneran egingo ditudanak, bai? Beste bat egiten dut, non kasun, bueno, eta baita ere esagonoa izango litzake barrukoa, bale, kopiatzen dugu esagonoa baita ere Z-15 da, Ctrl C, jartzen gara beste grupo de trabajo honetan, eta Ctrl V egiten digu. Bale, ordan, behin horiako honean beste bat egiten dugu. Urrengo mekanizaketa gau Z-25, berdina, ez esaten Z-25. Eta ikusten dut zer eman behar dudan Z-25 hortara. Z-25 horretan, dakagu alde batetikan hemengo aire hau Elisaren kontra, gehi hemengo hau. Hemengo kajera hau baita ere Z-25 dago. Ctrl C egiten diogu, eta Ctrl V egiten diogu. Orduan, kapaka daukagu mekanizatu behar duguna. Hau Z-15 hau honen kontra, eta gero kajera ingo genduke. Eta gero azkenik handekau Z-30. Berdin egiten de Z-30, eta gure kasuan zuloa soilik da. Bai, orduan, hemengo zulo hau, badakigu Z, Ctrl C, hartzen gara hemen, eta Ctrl V. Bale, eta horrela txukun eukitzen ditugu nahaztu gabe bata bestearekin. Oitu horrela lan egitea asko egokiagoa data. Bale, orduan, grupos de trabajo, ematen diogu, eta sortzen ditugu hemen, gune ditugun haine, kapa. Txukun, goitikan beraka mekainzatuaz, orden batean. Mekainzatzen dugunean, esate baldin badugu, erremita diametro 12 batekin, egin nahi dugula mekainzaketa, honela, jartzen gara Z-15 honetan, eta esan dugu, hau, honen kontra, 12 honekin, desbaste bat egin nahi dugu, Z-15, sarre honekin, kajeran ez baizik eta aisladan mekainzatu nahi dugula, bai, beste erigal, preferizu programaz kenduta, CRC ez dugu behar, bai, eta iniciar esaten diogu. Eta, bueno, hemen lados abiertos honetan, bigarren aukera, kanpotikan barruakan mekainzatu alizateko. Hori izango litzake mekainzaketa. Eta ja, lotuta gelditzen da lan talde honetara. Hemengo hau, berdin, bakarrian sarrera espiralean ingo dugula, helize, 2 eta 5 ondo dago, eta hemen bai izango litzakela kajeran milimetro bat uztea, 0-15 eta iniciar. Itxita. Urrengoa, Z-25 mekainzaketa egin nahi dugula, hau honen kontra, eta mekainzatuko dugu Z-15-etikan Z-25-era. Eta hemen berdin, 0 eta utziko genduke hemen milimetro bat. Hemen helizean ez daga sartu beharrikan, preferizu programaz kenduta, eta iniciar esaten diogu. Bale, orduan, hemen egiten duen guzti hau, modifikatu nahi dugunean, automatikoki esaten baldin badiogu lehenengoa, ja jartzen da kapa horretan. Esaten diogu bigarrengoa, jartzen da dagokion kapan. Bale, biztatzen zaizkio geometriak loturik gure operazioekin. Bale, hau izango litzake erabilpena, lan talde edo grupos de trabajo aukera hori.